Udaletxeak urrian, bueno, udazkenean tarte bat ireki zuen, ez email bat sortu zuen edonork Sanfermietarako proposamenak bidaltzeko. Guk, bueno, aurreikusten genuen ez aurten zailtasunak izango genituela, bidali genuen ja udazkenean, ba, gure proposamena zela bai Errekoletas eta bai Oplazetan egitarau bat antolatzea, ba, azken urteetan egin dugun bezala. Udaletxea apirilean jarri zen gurekin harremanetan, galdetu zea zerbait egin nahi genuen, ba, aurreko proposamena kontuan hartu gabe, baina aurreratu ziguten jada ezin genuela ez Errekoletas ez Oplaza erabili. Eta horren aurrean eskaini ziguten aukera bakarra izan zen Larruna. Gu komentatu genien pres geundela bakarrik plaza bakarra erabiltzeko eta aurtengo gure proposamena zen Oplazan egitea egitarau guztia eta udaletxeak aldezarrean jartzeko erabili duen aitzakia izan da bizilagunen kexak eta horregatik gu ere pres geundeen kontzertuak 12etan bukatzeko eta txosnagunea ordu batetan isteko. Ulertzen dugu zer den aldezarreko bizilaguna izatea Sanferminetan, eta uste dugu Sanferminak guztiontzako gozagarri diren jai batzuk izan behar direla, baina ere guztiok deskantsoa eta merezi dugula, Sanferminetan, eta horregatik gure proposamena dena ordu batetan bukatzea zen. Eta horren aurrean ere, udaletxeak ezezkoa eman zigun, eta hortaz erabaki dugu, aurten Larruna aukera bakarra zenez, aurten txosnagunerik ez jartzea. Iruitzen zitzaigun, benetan Sanferminetan inziditzeko garrantzitsua dela Sanferminen eta festaren erdigunean egotea eta guretzako berebiziko garrantzia zuen aldezarrean egotea. Gainera, bueno, asko kostatu zitzaigun Larrunatik aldezarrera igotzea eta iruditzen zitzaigun berriz Larrunara jistea atzera pauso bat izan zitekeela. Are gehiago, pandemiaren bi urteen ostean, aurtengo Sanferminetan Larrunan jartzen bali magenuen txosnagunea horrek kartzitekeela espazio hori betikotzea, ez? Eta berriro ere kriston zailtasunak izatea aldezarrera igotzeko. Udaletxeari molestatu egiten diola beste jai eredu bat mai gainean jartzea, ez? Eta jaiaren erdigunean jartzea. Eta haien postalezko Sanferminen ondoan ikustea ba Sanfermin parte hartzaileak, feministak, euskaldunak egin daitezkela eta posible direla, ez? Eta egiten ari garela. Horregatik egiten dugun irakurketa da udalak aldezarretik atera nahi gintuela, ba gu ere desagertarazteko. Programazio guztia lotua geneukan ja, eta orduan orain moldaketetan gabiltza, baina bueno, gure asmoa da esan dugun bezala herri Sanferminek biziri jarraitzea, gure baloreak jaien erdigunean jartzea, eta espero dugu ba, hemendik aste pare batera, gure berri izatea berriz ere, eta oraingoan berri honekin etortzea. Hora herri Sanferminak! Hora!